Bihotz hau, gure egia biziarazten duten milaka egitajek bizirik mantentzen dute. Bihotz hori gabe ez naiz, eta ez gira. Bihotz horrek egiten gaitu, herriak, gure aberriak egiten gaitu. Egiten gaitu gizaki euskaldun, abertzale. Denon bihotza, zapaldua, desagertzeko arriskuan edo kolpatua delarik, Bojokatzen gira, babesten dugu. elkartzen gira, eta agesi jaldoi baten bitartez, auge egiten diogu erasoari. Gure bihotza, esirik gabe, aske, bere 7 atalez osaturik biziarazteko helburua dugu. Jarraitu dezan, bere taupadak edatzen. Hau da gure erronka. Eta ez dugu itxoiterik. Gure eskubidea hartu behar dugu. Bihotza, taupadak egiteko sortua baita. Bizirik da bihotza, eta bizirik da egia.